Hainbat lagun bildu dira gaur eguerdian Durangoko Aramotz auzoan egitekoak diren 26 babeseko etxe bizitzen zozketan. Guztira 784 lagun zeuden deituta. Etxe bizitzak urtebian egite aurre ikusita dagoela adierazi du Aitziber Irigoras alkateak. Publikoan urduritasuna izan da nagusi. Aramotz auzoan Eroskiren aurreko parkin inguruan etxe bizitzak egite aurre ikusita dago eta horietatik 26 babes ofizialekoak dira. Bizileku horiexek zozketatu dituzte eguerdian Landako kiroldegian. Alkatearen berbetan, atzerapenik ezean etxe bizitzak urtebian prest egotea aurre ikusita dago. Beste 26 bizileku alokairu sozialekoak izango direla ere jakinarazi du. Ricardo Crespo Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitza arloko delegatuak bertatik bertara jarraitu du zozketa. Etxebizitzetatik 2 gutxitu fizikoen artean zozketatu dituzte, 5 zeuden zain, etxebiden 4 urte baino gehiagoko aintzinakotasuna dutenen artean 12 bizileku banatu dituzte, guztire 308 zeuden dituta, 25-15 urtekoen artean 9 zozketatu dituzte 287 artean. Gainerakoen artean 3 banatu dira, 174 guztira. Etxe bizitza egokitu zaienen artean dago Arkaitz Gurtubai 24 urteko durangarra. Zozketan parte hartzen zuen lehenengo aldia zen. Bai, lehengo bidarra, bai, lehengoa. Eta egokitu jatzu, azkenengo etxe bizitako? Justo heldu da azkena da, bai, nire esan da, bai. Eta posa itzela imaginetan dut? Posa ikaragarria, sin más. Esperantza handiak ukidozu zipinita? Bapes. Da oin familiarrei eta lagunei esaten eta... Oin ontxe, noi bizai deitzen eta familiak esan da noi, lagunei eta da noi. Eta ikusi dut ja joan zarela aprobat informatzen beba, ja ze etxe edin? Ze muguko etxie edan, esen bat habitazio deko, baina ondio ez dakite, ondio horik ero erabaki behar dute. Etxe bizitza tokatu zaienek urtebi itxaron beharko dituzte orain.